Hirugarren mailan 22. jardunaldia jokatu da asteburu honetan eta Tolosari dagokionean Beasaingo talde izan du bisitari Berazubin eta 3 puntuek alde egin dute Goierri aldera. Tolosak huts, Beasainek 2 azken emaitza. Iñaki Etxeberria taldeko kidea hemen daukagu partiduaren berri izateko, ongi etorri. Apa, gaixo. Huts eta bi aipatu dugu, galdu egintzen duten partidua Beasainen kontra eta hasieratik ez maldan gora jartzen partidu hori, 6. minutuan gola jasota. Bai, da, kostaintza egun partiduan sartzea eta behaiek lehenengo golan horretikan hasieran izan zela 6. minutun, aurretik pare bat aukera izan zituzten eta ikustean bezala 6 gola sartu eta kostaintza egun horrei aurre egitea. Utxeta batek hori balertik sartu zuen Beasaingoentzat 6. minutuan zen esan bezala eta atzekaldean zuek ez zaudete finibiltzen jokaldi horretan. Ez genuen asmatu, desoreka batei esker hor baloi bat ikustea luzea eta gero baten kontra defentsan horren erreiz jute zaio eta gero porteron aurren ondo bukatzeu. Ez genuen asmatu defenditzen beraien erasoi. Partidu etzen nahi bezain ongi hasi etxeko taldearen zatutxeta bateko horrekin, ere minutu asko zeuden oraindik partiduan zehar, nola jokatu zenuten lehenengo zati horretan, utxeta batekoa golpea azkar jaso ondoren? Bai, gugu baenekin partidu honetan baloia guk eukitzen saiatu behar genula eta baloian bitartez aukerak sortzen eta nahiz eta behaiek gola hasieran sartu berdin jarraitu genuen, atzetik baloia ikutzen saiatzen eta horri esker aukerak sortuz. Etzan nola izan, baina guk beti saiatu behar dugu horrela jokatzen. Beasaingo taldea sailkapenean 6. postuan dago, gora begira dagoen taldea da, urtero hortxeko goian ibiltzen da, playoff postuetan sartu nahian. Antzeman altzen zelaian talde hobea dela edo maila hobea daukala? Bai, nahi pertsonalki asko gustatu zitzaiten taldea, ez? Atzeko lauak eta erdiko 2 jokalarik oso sendok zian, ez zuten akatsik iten, eta gero aurrekalden jokalari oso azkarrak zuzkaten, 6 hauek bilatu zituztenak eta min asko intziguten. Nire ustez ekipo osona eta horregatik da onlekun. Zuen kasuan aukerak sortzea kostazitzaion taldeari bereziki partidu honetan aukera gutxi izan zen dituzten, aukerak sortzeko zale erdiko joko hortan agian ez beste pauso bat beharko zenukete. Bai, esan da bezala ez, gu saiatzegea aukerak iten baloia jabetzan bitartez eta erditika, aurrena atzetik hasi beharkoa, baina bai, erdiko jokalari eskerrazkenen iriste zaie aurreko jokalariri baloia eta bai, hor saiatu behar dugu, ez dakit, edo beste modu batea edo baloia azkarrago mugituz edo, beste aukera mota bat edo aukera gehiago lortzea saiatzen dugu. Mailari uste da Tolosarren helburua horretarako etxean puntuak lortzea eta irabaztea garrantzitsua. 2 partidu jarrain jokatu dituzue etxean, aurreko astean Santurtziren kontra utxeta bat galdu zenuten, aste honetan ere galdu Beasainen kontra. Mingarriagian ez, etxeko 2 partiduak jarrain jokatutako 2 partiduak biak galtzea. Bai, guk denboraldi hasieran bagenekin, Berazubi oso garrantzitsua izango zela, guk nahi genuna lortzeko eta azken aldin kosta egiten naizegu bertako partidok aurrera ateratzea, azkeneko partidua Santurtzin aurka azkeneko jokaldin galdu genuen eta asteburu honetakoa pixka gehiago kosta izan zitzaigun. Nik uste gu baino nahiko taldea izan zela eta honek ezin duela jarraitu saiatu behar dugu Berazubiko 3 puntu horiek bertan gatzen. Utxeta batekoarekin lehenengo zatia osoa eta 44. minutuan etorri zen utxeta bikoa Beasaindarrentzat golpe gogorra atxeden aldira iristeko minutu bakarra falta zenean. Bai, atxeden alde horretik gola jasotzeak beti mina emateo taldeai eta gaina jokaldi honetan hor guk baloia geneukan, ez genuen asmatu ondo ateratzen eta gero behen aurrelariak mina hartu zuen eta goleatzaia izan dena atera zuten, jokalari oso indartsua eta gure defentsai komentatzezan falta izan zela, hor ikustea pixkat eutxi iten diola, baina azkenen epaia jarraitzen utzizun eta gola sartzea lortu zuen. Jon Ander goleatzaile Beasaindarrentzat 44. minutu horretan eta horrela iritsi zen partidua atxeden aldira utxeta biko horrekin. Bigarren zati oso aurretik zegoen 45 minutu gehiago bazten dituzten partiduan sartzeko behintzat. Egia da urratxo eta aurrera eman zenutela, aukera gehiago sortu zen dituztela, hobeto jokatu zenutela, baina ezin izan zenuten asmatu. Bai, hori da. Gu saiatu ginen, beti bezala baloiakin jolasten saiatzen eta egia da aukerak iritsi ziala hor pare bat nahiko argi edo 3 bat nahiko argi izan zian, behai kontraeraso bat edo beste izan zuten, goain ikusten da bezala, ez zutela oso ondo bukatzen asmatu, baina bai, ikusi izan taldeak beste joku mota baten bitarte saiatu zela baloia aurreago ematen eta nahiz eta golik ez lortu, ikusi izan taldeak gauzartago jolastu zula. Sailkapenari begiratuta Tolosa 13. postuan dago, 27 puntu dauzka, orain artean 6 partidu irabazi dituzue, 9 berdindu eta 7 galdu. Zenbakiak ez dira txarrak, baina azken boladako emaitzak ere ez dira nahi bezain onak. Bigarren zatiean edo bigarren itzulian 3 partidu jokatu dira eta 3 puntu lortu dituzue 3 partidu horietan.
Bai, denboraldi hasieratik bagenekin gure lana zeintzan, gure helburua zein izango zen, baina gero ikusita ze hasiera eduki genuen, ze emaitza lortu genitun, ez genuen uste edo ez genuen gure burua kapaz ikusten hain goran ibiltzeko. Eta azkeneko partidu agia esanek omin indigu, ze gure ikuspegia pixka gora aldea zijoan, baina nik uste realitatea bueltatu igula azkeneko 3-4 partida hauek naiz eta Azpeitin irabazi, bai, igarbi dago gure helburua zein den maila mantentza dela. Alaxe da bai, azken 5 partidui begiratuta, Lagun Onaken kontra Azpeiten irabazi dute, baina beste lauak galdu egin dira. Zenbakiak ez dira kezkatzekoak, 27 puntu horiekin lehenengo itzuli bikaina eginda taldeak lasai egoteko aukera badauka, baina lo hartzerik ez dago, oraindik bigarren itzulia osoa falta dela, jakinda. Hori da, bigarren itzulitik 2 partido jokatu ditu, eta orain gaina hurrengo bi aurkariak gure zonaldean dauden bi taldeia, bata Sodupe eta bestea Errealaren 3. taldea, eta partidoek oso garrantzitsuak izango dira, berriz ere pixka goraka behirazteko edo berako posizioetara behidatzen hasteko. Soduperi berazu irabazi genuen, bakigu behin zelaian zaila dela partida horre ematea eta area jungo gara larun batean topera emaitza ematek hartzea, Tolosa. Taldeigo berria zarete, dagoeneko 3. maila honetan aurkari guztien aurkapin jokatu dezute, gogorra da ez, 3. maila salto handia dago. Bai, ikustea taldek askoz fisiko godiala eta gero akatzen bat inezkeo behaiek gola erraztasun hondikin bilatzen dutela. Gu hasieran ohitu ginen joku mota honta eta nik uste nahiko ondo egokitu gala maila hontara. Hortxe ikusten dugu bigarren zatiko irudiak, bigarren zatian aipatu dugu nahi eta ezin gol bat agaienaz, falta izan zitzaizuen partiduan sartu eta bentsat puntu hori lehiatzeko. Bai, da, gol batekin nik uste naiz eta 5 minutu faltan izan, presio estra bat sartuko genuela behasaini, eta bentsat bukaerako minututan behaiek hain lasai ez jolastea lortuko genuela, baina ez genuen asmatu, ez genuen suerte eduki, eta etzan nola izan. Hoxe izan da, Iñaki Etxeberria, igandeko partiduak eman zuena, utzi eta bikoa behasainentzat, 3 puntuak behasainera joan ziren, eskerrik asko gona etortzagatik, ondo segi. Bale, bazuei. Bueno, hasieratik bagenekin behasain beti hor goran egotea eta bagenekin partidu zaila izango zela, baina bueno. Bukaeran aldeuna indeu, jokatu deu, eukiteu aukera, baina hasieran markatu indeu, akatsak inditu batzen da hor, ezin da. Temporadako momentuetan ezin da hola jaiatu. Bai, horren presio asko indigu, bazekien behiek atzetik jolaste genula eta ni uste bazekila nola presionatu behiek da ikusia. Ezin izan dugu gure joku hain, luze jokatzen hasiar izan dugu eta ikusi garratzeko faio egin ditu eta politia izan zen anira aztea da holako derbi bat beti politia jokatzeko, baina bueno, holako ateatzea eta ateatzean nola ezin da. Hauk esperimentatu dira, bakie gorputza nola sartu, bakie baloia nola disputatu eta notatu ditea. Gure ikasten pixkanaka, baina notatzea beti falta zea txiki hoi, falta zaigu toke hoitea beti, baina bueno, ikasten da, ni uste hartuko dula. Lehenengo zatia pixkat nahiko eskasia indegu ez, eta ja 0-2 hasi galtzen. Eta gure jokoa eta ez dugin, holakotan bazaia zerbait hona ateatzea. Eta bigarren zatin baina pixkat mejoratu dugu, baina behan du eta gainez zaigu sartu gola, suerte gutxi. Han irabazi izan genuen, lehenengo bueltan han irabazi genuen, da kriston poza eta goen kontan ezin izan du irabazi. Bigarren zatin esan dezuna nahiko ondo jolastu dugu, aukerak izan dite, baina azken gola ez da sartu eta 0-2 bukatua. Bigarren buelta honetan ikustea partiok iraztaia zailagoa dela, ekipo guzti behar dituztela puntuk eta jarraiten barko dugu. Azken pixkan nobatu gara eta behasain berriz urte asko da mazki terzeran jolasten. Eta azken urteotan gainez goiko postutan, guain ere playoffetik gertu da, ez dakit playoffetan da hon, baina gertu da bil. Eta aurkari zaila. Zaiak denak, así que...